Kaixo marinerok, pirata ospetsua naiz. Hain ospetsua aurkezpenik behar ez dudala. Nire itsasontzia porturik hurbilenean atrakatu dut. Nire tripulazio murriztuarentzako ordezkoak bilatzen nabilelako. Urte askoan ozeanoa zeharkatu ondoren, nire marinen askok palmondoen gerizpean eta ur ertzean freskagarriak hartzen geratzea erabaki dute lur hartu dugun azken uhartean. Eta horrek esan nahi du odol freskoa behar dudala. Eta zenbat eta gazteago, orduan eta hobeto. Eta hona etorri naiz Barakaldoko liburutegietara. Piraten bizitzari buruzko liburu asko daudelako, eta beraz, gure abenturak nolakoak diren aldez aurretik ezagutzen duten marinelak aurkitzeko lekurik onena delako. Irakurri alduzue adibidez Bizarbeltz kapitaina, Karramarro uhartea bilduma, Itsasoan galdutako pirata, Txantxon pirata, Pirata maltzurren ipuinak, Pirata zaharra, Ondarroako piratak, Belebeltz pirata, edo Euskal piratak, garai guztietako euskal piratarik ospetsuenak agertzen diren liburua. Asko izan dira dagoeneko piratekin abentura handiak igaro dituztenak. Daniela, Ariadna, Salto eta Brinko, Kika Supersorgina, Irukiak, Matzalen, Madi, Max eta Mia. Zergatik ez izan zuek orain zerrenda hori jarraipena ematen diozuenak. Primeran, ez ditzuk adibidez pirata izan aldu, baina ez ahaztu eskola garrantzitsua dela. Eta piratek ere ikasi egin behar dutela. Hemen duzue piraten eskola. Eta kontuan izan behar duzuela gurekin datozenak ere. Pirata handi askok loro bat dute laguneta. Hala ere, lehorrean geratzea erabakitzen baduzue, liburu bi aurkezten dizkizuet beraiekin jolastu eta espere zaitezten gu abentura berrien bila goazen bitartean. Bizar zuri pirataren altxorra eta bilaketa pirata, bilatu aurkitu eta zenbatu. Baina, hobeto pentsatuz, lehorrean zein itsasoan, pirata bat da beti. Beraz, ez utzi abenturak bilatzeari eta amets egiteari.